Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Nik uste dut hasi ginela inkonstienteki, esan da, berdin zait zer esango duten besteek, ez? Ezatea, hau da nik egin nahi dudana edo egingo nukena eta, irakurlean pentsatuta bai, baina ez salmentetara begira edo irakurle zehatz batzutara begira, ez dugu horretarako idazten. Orduan badakigunez gure irakurleak ere ez direla hainbeste, behintzat hartu dezagun hizkuntza gutxitu batetik idazten dugunok, genero literario txiki batean idazten dugunok, zer daukagu galtzeko? Ez daukagu dena irabazteko, ez da. Orduan erabili dezagun hori gure borroka egiteko eta ez da nahi ditugunak izateko eta prejuiziorik eta konplexurik gabe izateko, hau da nire egia orain. Egia bat esateagatik, etxea, izena, alabak, emaztea, eskua eta mingaina ere galtzeko prest zegoela deklaratu zuen Bilboko Euskaldun berri batek inauguratu zuen joan den mendearen erdialdean Lizardik, Lauaxetak eta Mirandik iragarritako euskal poesia modernoa. Ordutik, Gabriel Arestik bere aitaren etxea defenditu zuenetik gauza asko aldatu bira euskal literaturan. Tabernetan kantuz eta plazetan bertsoz, mendez mende, bere hizkuntza zaharrean ahozko tradizioa bizirik mantendu zuen Basako Blakarien herriak topatu du bere idatzizko literatura modernoa. Ugaldu bira irakurleak, argitaletxeak, liburu dendak, editoreak, idazleak, poesiaren gaiak eta moldeak. Gabriel Arestik 100-200 irakurle zituen jendarte bati egia prometitu zionetik literaturaren etxea poesiaz bete da, eta aitarena ez ezik, etxe hori amarena ere bada orain, eta amaren alabena. Asaba zaharren baratza ongarritzera etorri direlako emakumeak. Euren poesia egitera, gure gonbidatuak bezala, euren egia esatera. Berak, gure gonbidatuak, hitzik soberan ez duen estilo batekin egin du. Indarrez betetako simboloen artean nabigatuz, iluntasunari begiratzeko beldurri gabe, eta aur literaturaren esparruan bi Euskadi sari lortzen zituen bitartean. Pasioz, zintzotasunez, bikaintasunez. Leire Bilbauk, bertsoak egin zituen erabezaroan eta poesia gero, baina poeta haurtzaroan sortu zen, poeta guztiak sortzen diren leku berean, bere baitan. Nik uste dut buruan idazten dugula. Orduan bai imaginatzen dut, ez dakitzea adinetako Leire, etxetik ikastolara bidean ipuin zalea edo historio zalea, ez da? Eta orduan naiz eta idazten eta lehengo ipuinak suposatzen dut ikastolan egingo nituela, ni EGB-koa naiz, noski, eta 6., 7. mailan egingo nituen, 12, 11 urterekin, baina bai gogoratzen dut ume historiozale hori buruan fantasia betea zegoena, ez? Juten zen ura Saturnareko ondartzara edo Arrigorriko ondartzara liburu batekin, itsasoari begira egon beharran liburu bat aurrean zeukana, ez? Igual itsasoari buruzko liburu bat inkluso. Bai, orduan han joaten nintzen liburu hartu eta ondartzara, eta grazia egiten zidan zen, osaba bat dut oso maitea, osaba Julian, eta beti izaten zidan, Leire, horri zuria baino zuriago bengo zara, orain ere liburu artean, eta txikitatik izan naiz irakurzalea eta ez dakit zergatik ere, zen nire etxean egia esan ez zegoen liburu asko. Nire aita itsas gizona izan zen, eta orduan ez nuen asko ikusten, eta amak zoritxarrez nahiko gazte zelarik hasi zen bista galtzen,
Baina ni beti izan naiz irakurzale eta amak beti oparitzen zizkidan liburuak. Handu Lertxun diren Madame Kontxesi oso maitea nuena, adibidez, edo Tom Sayerren eta Jules Verneren komikiak. Eta orduan bai, suposatzen dut buruan idazten nuela. Durangoko Bizenta Mogel liburutegian bere irakurle taldearekin biltzen den areto zabal eguzkitsuan bildu gara Leire Bilbaorekin. Bertan, Durangon bizi da duela 10 urte, baina jaio Ondarruan jaio zen, 1978an, eta Bilbon Deustun ikasi zuen zuzenbide ekonomikoa. Lehen idazlanak ostera, lehen bertsopaperak jaioterrian egin zituen, Ondarruko Zubizahar ikastolan, ikasleak trebatzera eta bide batez bertsolari gazteak fitxatzera agertu zen bertsolari ezin handiago batekin, Jon Lopategirekin. Orduan, jarri gintuzten bertso paperak idazten, ez dakitzen bat urtukiko nituen, 12, 13, 4 errimarekin, 4 errima oinarrizko, arra, bizarra, barra, gitarra edo alako zerbait. Eta bizkat ikusi zuten, zeintzu oize umeri, umemoko batzu ginen, gustatzen zitzaigun hitzaren jolasa, azken finean hori izan, hitzarekin jolastea. Eta gogoan dut ikastolako jantokian aritzen ginenela, denbora ipini korronbretatuta eta bertsopaperak idazten. Eta orduan, ez dakit, Lopategik zerbait ikusi zuen nigan eta ikastolatik, Zubizarretik, neu hautatu ninduen, Lekeitiotik beste mutiko bat, Berritxotik beste bat, Markina Etxebarritik beste bat, eta han juten ginen bere for hori honean eskolaz eskola, ikastolaz ikastola bertxotan, ez. Eta orduan bertso paperetatik hasi nintzenia gehiago poesiatik baino. Eskolak eraman zuen bertsolaritzara eta kasualitateak poesiara, hain maite duen literatur generora. Tira, kasualitateak edo atzerrira bidaiatu eta hizkuntzak ikasteko gogoak, eta beste poeta batekin zein bere buruarekin egindako apustuak, horrek ere bai. Gogoratzen dut, Lekeitioko jai batzuetan, 16 urte izango nituen, 16-17 eta urtiko etxea ikusi nuela, eta berak zurito bat eskuan zuela esan zidan, Leire, bidaiatzera noa Europan barrena, Urruzuno lehiaketa irabazi dut, eta saria da, ez naiz gogoratzen ora, Europara, ez dakizelekutara, bidaia, eta ara noa, bai, eta zer egin behar da horretarako. Badago Urruzunotarren belaunaldi luze bat Euskal Literaturan, bai. Bai, poema batzuk idatzi ditut, edo bertso paperak, eta esan datorren urtean ni ere bai. Gogoratzen naiz, ez naiz ni oso esku amaian ipintzeko eta olakoen batak botatzeko, enbiduak botatzeko, baina datorren urtean ni ere bai. Eta aurkeztu nintzen Urruzunora poema xingle bakar batekin. Baina, suertea nire alde egon zen, eta hurrengo urtean gainera urtzirekin tokatu uste dut bat egin nuela berriro Urruzunoan. Bai, eta ja gustu hartu nion poesiari eta hitzaren jolasari. Misterioa da poesia eta misteriotsuak dira poesiaren bideak. Kanpora atera, Europan bidaiatu, mundua ezagutu nahi zuelako idatzi zuen lehen poema, eta kontrako norabide egiteko erabaki zuen bertsolaritza utzita horretan segitzea. Barrura sartu nahi zuela dio, bere baitara bidaiatu eta bere mundu intimoak deskubritu, eta egarri hori asetzeko poesiaren ura behar zuen. Bertsotan arituko nintzen 21-22 urtera arte, baina momentu baten oso argi ikusi nuen nahikoa zela. Ari nintzen, 17 urterekin eskolarteko txapela ere irabazi nuen, eta egiten dituen bertso paperak, eta nik gustuko nuen. Baina gero, ikasketak zirela eta Bilbora joan nintzen, eta aritu nintzen Santutxuko bertso eskolan ere entrenatzen, azken finean hori izaten zen ez, hitza entrenatzen aritzen ginela. Baina, bizitzaren kontuak momentu baten ari nintzela erabaki nuen amaitu zirela plazak eta barrura begiratzeko gogo gehiago neukala ez da, kanporako irudi eta kanporako bapateko jardun hori baino barrura begiratzeko, nire barruko kalara, nire barruko portura. Eta horretarako poesia lagunago nuen ez. Denbora pasatu zen, noski,
eta bertxotan hartuta daukasunean oinarri bat, errimarekin jolasten duzunean, metrika batekin jolasten duzunean, nik nahi nuena zen esaten dena aita hil edo matar el padre eta horrekin guztiz hautsi eta bertso librera jauzi, ez? Orduan hainbat irakurketaren ostean eta neure barne prozesu baten ostean etorri zen Eskatak, 2006an. Lehen liburu batean ohikoa izaten da poeta bere ahotsaren bila ibiltzea, baina 28 urterekin Eskatak argitaratu zuenean, Leire Bilbao bere ahots poetiko propioaren jabea zen. Sortu baino agertu egin zen poeta bat euskal literaturan. Handik 5 urtera etorri zen Eskaner, beste biluzte bat klinikoagoa, eta 9 urte geroago bere azken poemarioa, momentuz behintzat, amatasunaren esplorazio poetiko gogoangarria. Bere jaioterriko esaera batekin titulatu zuena, Etxeko urak. Baina bai, Etxeko urak da esamolde bat, oso ondarrutarra, berez datorrena pertsona batek, familia bateko uretatik edan duela, iturburua dagoela, hor zurrustada bat, eta denok busti gaituena, badaude etxeko modu batzuk, etxeko itura batzuk, eta konturatu gabe deno daukagu edo aitaren, amaren, izebaren, amamaren zera bat, busti gaituena barruraino eta gure zainetan daramagu hori, eta kasu horietan, nik nahi gabe, ondarruko kresala. Eta orduan berez ateratzen da. Konserberetako langileak arrainei buruak entzen dietenak, beraiena balitz bezala. Emakume hoiek agertzen ziren Eskatak lanaren lehen poeman, inguruan zituen Andreak, boterez jantzitako emakumeak aukeratu zituen poesia boteretsu bati hasiera simboliko indartsu hori emateko. Momentu baten, Eskatakekin bai izan zen autokonstiente bat, nire lehenengo poema liburuko lehenengo poema da konserberan lan egiten duten emakumeen inguruan, eta niretzat bazan garrantzitsua, zertaz eta emakumetaz hitz egitea, eta kontserberaz hitz egitea, eta hor isilik eta, zapalduta ez dakiten hitz zuzena, ez da, baina hor bizkat menpean dauden emakumeetaz hitz egitea. Eta orduan bai izan zen autu bat itsasoaz hitz egitea, itsasoa izateko aitzakia ni eta nire inguruaz hitz egiteko. Baina ez ni pertsonal bat. Izan dadila ahots hori, ni poetiko hori, beste ni batzuen ahosgora edo bosgora ju. Beti izaten dugu poeta egun fingidor, ezta? Eta orduan badago hor mozorro bat, eta mozorro hori ahalik eta egiantzekoena edo egiazkoena itxurarazi eta horrekin bidaiatu du nire poesiak. Naiz eta nitaz asko daukan noski. Goizero kalean behera begistatzen dudanean egoak barrurantz bilduta enara baten pausuaz hiriak harrapatu duela dirudi. Zeharkan begiratzen dio bereko hautsiari egan egiteko gogoa berbizten didana berriz goizero kalean bera enara baten. Duela 15 urte idazten hasi zenetik, gure gonbidatuak 2 Euskadi sari lortu ditu, Xomorro poemak eta Barruko hotsak lanekin, eta poeta handien izenak daramatzaten beste hainbat sari, Lizardi, Lauaxeta, Etxepare eta Galiziako Penklubaren Rosalia de Castro.
Munduko poesia kaierak bilduman, Nijole Mila Euskaite lituaniarraren poema itzuliak argitaratu zituen, eta bere poemak hainbat hizkuntzatara itzuli dituzte. Aurten azkena, Etxeko urak, Aguas Madres tituluarekin gaztelaniaz. Teatroa ere egin du, Durangoko Marmar taldearekin. Rafa Ruedak, Maio Jenart eta Javier Muguruzak, besteak beste, bere poemak kantatu dituzte. Eta 2 disko liburu egin ditu, Musua eta Bizipos, Pirritx, Porrotx eta Marimototxekin. Ez da geldirik egon Leire Bilbao, baina poesia egiteko bere denbora hartu du. 15 urte, 3 poema liburu. Poema liburu batetik bestera gainera urte dexente pasatu izan dira, nire kasuan behintzat poema liburu bat argitaratu eta beste bat argitaratu orduko, eta nik bai ukitzen dut erresaka hori, ez da, eta ez naiz kapaz poema liburu bat amaitu eta beste batekin jartzeko denbora behar dut, barruak eskatu behar dit, ez da. Eta teorian bai, gustatuko litzaidake, ez? Dinamika hori eta araututa egotea, programatuta, eta esatea, poema liburu bat egingo dut 2 urteri behin, baina ez. Geratu zen nire autoa bere aurrean. Ondoko eserlekua eskaini nion eta nora galdetzeko betarik ere ez zidan eman. Zu eta bion artean, 18 urteko aldea dago, esan ezake. Baina ez dago segundo erdi bat ere. Inoiz ez da goiz bizitzen hasteko, badakizu? Nire alabak zure antza izan behar du. Poesia idaztea ariketa literario berezia da. Benetako poesiaren ura ateratzeko, bere baitako putzu sakonetan murgildu behar du poetak. Gorputzean sentitu, hor badagoela zerbait. Poesiak berak esan behar dio, noiz heldu den itsaso ezezagun horretan sartu, eta ilunpetan bilatzen hasteko ordua. Ez dakizu ze korrentiek eramango zaituen, ze nik uste dut poesiak ezin duzu, edo nik behintzat ez dut sentitzen poesia edozein momentutan jarri eta poema bat idatziko dut, ez nik horrela ez du sentitzen, ez? Itsaso handi bada poesia, korronte asko ditu eta eraman egiten zaitu, ez? Batzutan deitu ere egiten zaitu, ez? Eta nik uste dut tempo bat norbere gorputzak igartzen du, ez? Noiz nahi duen itsaso handi horretara biluzik salto egin, ez? Ze bada ariketa imersibo bat eta izan daiteke biluste ariketa bat edo disfrazatze ariketa bat, ez? Baina azken finean bada azal baten azpian sartzea edo jolas bat egitea, ezta? Eta horretarako, klaro, igeri ikasti egin behar duzu luz eta zabal eta urrazpian arnaza hartzen ikasi. Gero, jakina, barruko korrontean dabilenari hitzak jarri behar zaizkio, izendatu egin behar dira barrunbeetako misterioak. Poeta bakoitzak badu bere ahotsa, bere estiloa, Leire Bilbaorena ekonomikoa da. Esan nahi duena irudien bidez esaten saiatzen da, eta hitz gutxitan botere asko konzentratzen du. Bai da garrantzitsua hitzen ordena, ahalik eta gutxienarekin ahalik eta gehien esatea, espazioa, ze nire adibidez poema luzegiak, 5 orriko poemak eta horiek nekatu egiten haute, gehiago zen zaizkit laburrak, deno ditugu gure fobiak eta filiak, eta ni bai garrantzia handia ematen diote ordenari eta belarriari, ez, poemaren musikalitateari. Eta, gero irudiekin harrapana zatela, hori ere beste mundu bat erakusteko aukera ematen duten poetek, norberak ukitu ez duen lurralde bat ukitzeko aukera ematen dizutenek, ezta? Bide berriak eta mundu berriak sortzen dituztenak txunditu egiten haute. Eta hori nahi nuke mantendu, ez? Ilusio hori eta deskubritzeko gogo hori. Momentuz ez zaio falta idazteko ilusiorik eta gogorik, baina idaztea ez da bakarrik idaztea, idazle izatea ere bada. Jendaurrean egotea, plazan leku bat okupatzea, hori ez da beti erraza izaten, baina horretan ere laguntzen du esperientziak. Nik uste dut sortzailea oro har pertsona barrurako pertsona dela,
gustorago gaude gu barruan liburu batekin, eta ariketa bada kanpora atera beharra, orduen ikasi egiten duzu, kanpoan jartzen eta mozorro hori ipintzen eta esaten, bueno, venga, lehen ez, baina orain, ezpanak gorriz pintatuko ditut, ez, plazara ateratzeko. Mozorrotu nahi eta egin behar dudana, akto artistiko bat. Nik uste dut desberdina dela idazlea eta pertsonaia, ez? Da batzuk zoragarri egiten dute, eta nik asko miresten ditut, pertsonaia publiko hori kudeatzen dakiten artistak. Eta badira dena bat izango direnak, natural eta zoragarri, baina beste batzuk kudeatu behar dute pertsonaia hori nola eman sare sozialetan, oso zaila iruditzen zaidan, eta nik benetan hor ez dakit nola kudeatu behar den, plazan, elkarrizketetan eta orokorrean, ez da. Orduan nik uste dut hori urteek erakusten dutela, borroka hori beti dago, eta batez ere oso gaztetxo hasten mazara bertxotan, odo oraindik zure identidadea eta ideiak, ez beti politikoak, baina politikoak ere, eta sozialak eta dena, definitu gabe zaudenean plazara ateratzea zentzu guztietan oso zaila da. Horretarako urte asko, kilometro asko eta irakurketa asko behar dira, eta niri esposizio hori konstantea ere pertsonalki ez zait asko gustatzen, ez da erreza oreka hori topatzea esposizio publikoarena, ez da. Egon beharra dago, eta kultura egiten dugunok edo kulturan sinisten dugunok bindikatu eta rebindikatu behar dugu, eta hor egon behar dugu bakoitza bere ahotsarekin, ez da, hori da gainera honena, ez, ahots anitz bat egotea, eta nik nire kasuan batzutan joan naiz esaten, nik poesiaren defentsa egiten dute nire buruari entzunion behin elkarrizketa baten, nik poesia defendatzen dut, karo, hain genero minoritarioa, eta zetarako balio du poesiak, poesiak horretarako balio du, ez zetarako ez duen balio, denetarako balio du, baita ekonomian ere, egin dezagun poesia ekonomian, zergatik ez, ezta. Orduan bakoitzak badauka bere defentsa area, eta nik erabaki dut edo gustatuko litzaidake, nik sinisten dudan horietan mintzat esatea honegatik borrokatu behar dugu. Poesian bihotzez sinesten du, baina ez du poesian soilik sinesten. Haur literaturaren esparruan adibidez, sinesten du Leire Bilbaok, konbentzituta dago, ez direla irakurleak infantilizatu behar, edo zertaz hitz egin alzaie aurrei eta gazteei, hizkuntza gutxituak, gerra, horretarako modua topatzea da kontua, eta horretan ere, idazleak ez du bere burua mugatu behar. Beti saiatzen naiz idazle moduan, eta nik uste dut ilustratzailea gaur egun Euskal Herrian izugarrizko ilustratzaile kategoria askoak dauzkagu, eta nik eduki dut sortea hainbatekin lan egiteko. Eta ez, bizkatarago joaten, eta ez dakit, norbere burua proban ipintzen, eta esaten, egin nik horatzen dut oraindik Maiteri izan nionean behin. Egin behar dute poema liburu bat hotsen inguruan, zaraten eta hotsen inguruan. Ez natzen garenetik lokartzen garen arte, zenbat hots dauden eta kontatu egun baten, ume baten ez dakigun eskamutiko, hori dakagu lehenengo pertsonan, ez natzen zarenean ze zarat ateratzen duen zure begiradak, begiak zabaltzean, zure giharrek, zure ideiek, hortzak garbitzean, zezarata dagoen soinekoa jastean, arropa jastean, eranztean, komunera joatean, jatean, bezarkaden soinua, musuen soinua, decepzioaren soinua, bokadilloaren, ogitartekoaren txokolatearen soinua, gaieten soinua, amaren kafea, ez? Egunean zehar hainbeste hots dauzkagu ez ditugunak eurengan reparatzen, eta hori ere poesia da, ez da? Eta orduan, aur eta gazte literaturak niri batez ere hori ematen dit. Zabaltzen dit mila aukera jolasteko,
amesteko, eta nire burua funambulista bezala proban jartzeko, ia kapaz izango naizen soka horretan buruan dudanaren eguneko egunera ezta? Baina eguneko batera lortzeko hori liburu baten edo poema batzuetan plasmatzen, islatzen. Eta nik oso ondo baratzen dut. Haur literatura eta poesia. Ez daude hain urrun, ariketa bat eta bestea. Haur literatura egiteko, idazleak, onomatopeiak, simboloak, hitzjokuak, irudien arteko asoziazioak erabili behar ditu. Poesiari berezkoa zaion tresneria alegia. Eta poesia egiteko, idazleak munduari harriduraz begiratu behar dio. Gauza bakoitzari galdetu, zer den, lehen aldiz ikusiko balu bezala, haurren modura. Eta, pixkat aurre literaturetik jo dut, baina poesiak ere baduka hori, ez? Eta horrez, edoze adinetan ari naiz, estrainamentu hori, ilusio, gauzak begi biharriekin ikusteko, ez? Eta nik uste dut horregatik maite duela poesia, ez? Dena ahaztu eta berriz sortzeko, ez? Ahaztuz eta muinera joateko, eta ilusio horiekin, begi berriekin ikusteko mundua. Edo ideia bat, edo egoera bat, ez? Ariketa hori egitea, kendu dezagun, erratzarekin zikina kendu, eta ikusi dezagun dena posible dela, badagoela beste modu bat egiteko kontuak. Rosario Castellanosek esaten zuen bezala, hay otro modo. Behar du beste modu bat izan, formak hautsiz mantentzeko, eskua sendo oratzeko, bidea norbera ganantz denean. Behar du beste modu bat izan, aieru hutsez ez jokatzeko, aske lotzeko, emantzat emandakoa desemateko. Behar du beste modu bat izan, beste modu bat, beste bat. Beste genero batzuk baino publiko mugatuagoa dauka poesiak, baina apasionatuak izaten dira gure eta gure gonbidatuaren moduan beste modu bat badagoela uste duten irakurleak. Leire Bilbaok ofizioz eta pasioz hitz egiten du beti irakurtzen, deskubritzen maite dituen poetei buruz. Eta hala ere, hain da poeta hitz potoloa apur bat kostatu egiten zaiola oraindik ere bere burua modu horretan izendatzea. Bai, asko, orain ere asko kostatzen zait esatea, ez? De hecho, poesia idazten dut esatea asko kostatzen zait, inguruan batzutan arraro begiratzen zaituzte, zein da orduan errezago da, esatea bai idatzi egiten dut, ez? Normalean horrekin joan izan naiz, bai, tarte libretan idatzi egiten dut, ez idazlea naiz, ez? Eta bai, errespetua ematen didan hitz bada. Poeta dela esatea, ez zaio bereziki erraza egiten, baina zailagoa litzateke poesiari uko egitea. Kantuak, ipuinak, teatro lanak sortzea zoriona da beretzat, eta poeta izatea privilegioa. Kultura da libre sentitzen naizen leku hori. Egunak errutina asko ditu, lanera joan behar gara, ofizinara joan behar gara, umeak hasi behar ditugu, erosketak egin behar ditugu, labadora egunean ez dakizen bat aldiz ipini behar dugu, eta fakturak ordaindu behar dira. Hori da bizitza. Eta zorionekoak gu maite dugun esparru bat topatu dugunok, literatura kasurako, non horretan amets egin dezakegun. Eta sinisten dugun horretan sortu dezakegun, jolastu dezakegun, eta hor pentsatu dezakegun mundu hobeago bat lortu dezakegula. Orduan niretzako literatura da, espero dut, ez da karrera profesional motz bat deportistak bezala 30 urtekin jubilatu egin behar direla, ez dakitze Gorputzak ez duela ez duela ematen, ez? Nik asko miresten ditut, horretan sinisten duten, eta edade batetik batera ere oraindik ekinean dabiltzan sortzaileak. Xabier Ramuriza bat, 83 urtekin oraindik gauza zoragarriak esaten eta egiten, handu lertxundi bat, itzelezko eredua eman diguna zutabeekin, liburuekin, bere elkarrizketekin, eta zerrenda luze bat.
Orduan, nahi nuke pentsatu amets egiteko leku hau dela norberarekin eta luzaroan joango dena. Egon lehenengo planoan, bigarrenean, hirugarrenean edo laugarrenean. Hori gutxiengoa da erakusleioa. Gauza da sinistea eta ondo disfrutatzea eta horrek bizirik sentiaraztea, ez da, norbera. Lehen esan dugun entusiasmoa, begi berriekin ikustea eta oraindik ukitza gogoa gauza berriak esateko ez, dena esanda dago, baina norberak esateko edo... Literaturak ez dauka poesia baino zeremonia, misterio sakonagorik. Gizakiok elkarri eskutatzen dizkiogun paisaia intimoak erakusten dizkigu. Begi aurrean dugun mundua ikusten laguntzen du eta ikusten ez duguna erreberatzen. Poesian, hizkuntzaren innovazio zentroan hor hasten dira literaturaren loraldi guztiak. Elkarrezketatu berri dugun poeta bikainak esan digu, erratza pasatzen die hitzei, hobeto ikusi, entzun, ulertu, tratatu ditzagun. Eta bide batez, geure burua ere eta gure ingurukoak hobeto tratatu ditzagun. Hitz egiterakoan ere, badela beste modu bat, hori erakusten digu poesiak. Bere zeremoniatik berrituta ateratzen dira berbak, berrituta mundua eta berrituta irakurleak. Geu atera garen moduan, Durangoko liburutegitik, elkarrezketa bukatzeko ordua heldu zaigunean, berrituta, eta oraindik ere poesiaz hitz egiten, suspertuta sentitu gara, ordu bete luzez hitz egiten egon ondoren, bukatzeko baino, hitz egiten hasteko gogoz. Azken baten, hori da behar bada, poesiaren botererik handiena, edaten dugun bakoitzean, berritu egiten dituela geure garri guztiak.